Ordezko bidea prestegon arte Azkoitiko Martiri eta auzoko bizilagunak mendiko pista erabili beharko dute. Lokatz asko du pistak eta labainkor dago, baina Land Roverrekin iristen dira baserrietara. 40 baserri inguru dira. Hoietako batzuetan ez da jenderik bizi, ganadua besterik ez dute. Beste batzuek familia herrian dute eta bera jaitsi dira, baina badira bertan geratu direnak ere, eta hauek nola ala konpontzen dira. Eta hor haugat, eta ara juteko ere bakizu, ezin dejun, behian arralauzenik, hoiek tokatzen zizkikuri. Naiz baga, bier baga honaiz. Jana negu dugu, gana untzago bai. Pentsu iztago baina, pentsu jaso emer bier. Gaur botik egertatzen zit, eta arreba jo telefonu eta amelatu jo jun hemen da. Atea hemen ditu. Hone izaigu, nula hartu gotun. Astebetean nahi du udalak Foru Aldundiarekin batera ordezko bidea martxan jarri, baina Land Roverrik ez dutenei denbora gehitxu iruditzen zaie. Hortzi bat egun lehenengo alde. Beste errema izbogin berko dut, baina ni neuke bagizu. Inorste molestatu nahi, aldatela neu jutia nahi da, kotxiekin. Tozia bentzek kotxiekin ja, ibiltzeko bunku ba. Zaiteko? Medikuna eta gumerdanin da, eta gumedikuna askotan gautegia. Gaur udaleko ordezkariekin hitz egiteko aukera izan dute eta informazioa zuzenean jaso dute.